dauka grupa horrenta begira, bosten zabila, ez dut ikaten ditu oken. Zenean zelpa bat da, tamaino da zela beti, bat ikerra, erri tamaino da dena, berizatu, zelgarri, zelde zelgarria edo izatea da. Arte hau izatea da, horantza begira, eta, ikutu da duzu, ez eta nia, izatea izatea da. Eta, Bai,